Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, gaurko egunea ostegunean, bi elkarrizketa programatuta daukagu alde batetik. Julen Linazasoro etorriko da, etxenetako kolaboratzailea eta teknologia berrietan aditua, azken aldian aplikazio buruz dauden kontu buruz egitera, eta bestetik Maite Arizaleta etorriko da, Anfas elkarteko kidea da, bertan lan egiten du eta bertan egongo den lasterketa baten inguruan hitz egitera etorri da. Baina gu gaurkoz gaitezen beti bezala gaurko eguneko edukiekin. Goazen orain gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. 1783ko irailaren 19an, Montgolfier anaiek globoz egindako lehen hegaldia burutu zuten Versaillesen. Ia mende bat geroago, 1883an, Zelanda Berrian izan zen boto unibertsala onartzen lehen estatua. Kate Shepardek idatu zuen emakumeen boto eskubide mugimenduari esker. Eta azkenik, 1928an, Walt Disneyk Steamboat Willie estrenatu zuen soinudun marrazki bizidunen lehen pelikula. Asteburua gertu dagoenez, goazen ikustera egun hauetarako agendan programatuta dagoena. Gaurko egunean, Kondestable Jauregian goizeko 9:00 gaueko 9:00 arte komikerien 10. azokaren erakusketa egonen da eta sarrera libre izanen da. Gaurko egunerako ere, arratsaldeko 7:00 gaueko 9:30 arte, Gaztelu plazan dantzak txistuta gaitekin dantzaldia egonen da eta sarrera librea da ere. Gaurko egunerako ere, arratsaldeko 8:30 Zentral Kafe antzokian Alzheimeraren kontzertu solidarioa programatuta dago arratsaldeko 8:30 eta sarrerak 12 euro kostako dituzte. Biharko egunerako Kondestable Jauregian arratsaldeko 8:00 Pablo Sarasateren kontzertu omenaldia egonen da eta sarrera libre izanen da. Eta biharko egunerako ere geltokin Ener Zinema zine jasangarri zikloa egonen da gaueko 9:00 eta sarrera libre izango da. Goazen orain gaurko eguneko komunikabideen portada nagusiak aztertzera. Diario de Navarraren azala aztertuko dugu lehenik eta behin, UPN, Ciudadanos eta PPek Navarra Sumaren formula azaroko hauteskundeetan errepikatuko dutela argitzen du egunkariak bere titular nagusian. Alboko albistean berriz, Sodenak fondo estrategiko bat ateratzeko kapital pribatua bilatzen ari dela azaltzen du medioak. Argazki nagusian, atzoko eguneko ekaitzaren irudi bat ageri da, Nafarroak ekaitz arriskuarekin jarraituko duela zehazten du ere egunkariak. Eta beste albistetan, Miguel Flañoren irudia ageri da osasunan edukiko duen erronkaren aurrean, Zabalguneko Zibilboxaren kokapenak taldeak aurka egitea eragin du Iruñean ere, eta azkenik Tuterako kriminaren 3 akusatuak errudun direla adostu du epaimahaiak. Diario de Noticiaseko azalarekin jarraituko dugu, Altsasuko auziaren defentsek gorenean epaitza ilogiko, irrazional eta gehiegizkoa gezurtatu dutela azpimarratzen du egunkariak bere titular nagusian. Goiko partean berriz, Miguel Flañoren irudia ageri da osasunan egingo duen etapa berriari buruz hitz eginez. Gainera, Boskos torneoa igandian hasiko dela eta Salesenosen egingo diren bi dorrei buruz hitz egiten du egunkariak. Argazki nagusian berriz, Perez Niebas diputatuaren irudia ageri da barkatu, bizkarrez, honek emakumeekin izandako hanka sartze batengatik esandako komentario batengatik. Beste albistetan, liskarrak eta kexak legealdiko azken plenoan, Tuterako kriminaren akusatuak errudun aurkitu dituztela azaltzen du egunkariak ere. Bestalde, Nafarroak azken 50 urtetan 1168 giltzurrun transplante
egin dituela argitzen du ere. Iruñean eta eskualdean bi euri jasek zirkulazio arazoak eragin dituzte. Eta azkenik, Aierdik arrisku funts baten aldeko apustua egin du enpresa zehatzak bultzatzeko. Gara egunkariaren portada aztertuko dugu oraingoan, Altsasuko defentsek Guardia Zibilaren aldeko alegatuarekin topo egin dutela azaltzen du Garak bere titular nagusian. Gorenean 8 gazteen etorkizuna deliberatzen ari direla gaineratzen du ere. Aita Mari itsasontziak itsasoratzeko Madrilen baimenik gabe jarraitzen duela argitzen du ere Gara egunkariak. Argazki nagusian, Pedro Sánchezen irudia ageri da atzoko kontrol sesioko plenoan. Bakarrik 155 ezik dagoela titulatzen du egunkariak. Alboko albistetan, Israel hauteskundeen emaitzak elkar gobernu batean amaitzea espero da. Atletikek fitxetan dirua aurreztuko duela argitzen du ere Garak. Azkenean, editorialaren titularra eta zinemaldiari buruzko erreportajeren aurrerapena ageri dira azal nagusian. Berriaren azala aztertuko dugu jarraian, Kafek Frantzian lehen kontratu handia lortu duela azpimarratzen du egunkariak bere titular nagusian. Goiko partean, Altsasuko gurasoen irudia ageri da atzo Madrilen egindako epaiketan. Taxiuzko eztabaida juridikoaren esperantzan titularekin lagundu du argazkia. Beheko partean ere argazkia ageri da. Aierran, igandean, dantza, antzerkia eta bertsoak egongo dira kabalkada jaialdian. Udalbiltzaren 20. urteurrenari buruz hitz egiten du berriak ere alboko partean. Gainera, Andres Illana Gasteizko benetako Green plataformako kideari eginiko elkarrizketaren aurrerapena dakar azalak. Bestalde, Netanyahuk botereari eutsi nahi diola azaltzen du berriak, nez eta bozetan ez gailen du. Udazkeneko Atxaga, Uribe eta Bordaren azken argitalpenei buruz hitz egingo duela aurreratzen du ere. Gonzalo Carrion arraunlari ohiaren hitzak ekarri dituzte portadara ere. Eta azkenik, onddoei buruzko artikuluaren tituloa ageri da azal nagusian. Euskal Herria Erretiaren webgunearen azalarekin amaituko dugu, atzoko erauntzien irudia ageri da webguneko titular nagusian, Labrit Maldearen inguruan grabatutako irudiaren argazkiarekin. Alboan, Navarra sumak hutsik dauden etxebizitzen gaineko zergak gutxitu nahi dituela azaltzen du irratiak. Eta azkenik, Altsasuko gurasoek gaztei errugabetasun printzipioa urratu zaiela salatu egin dutela azpimarratzen du komunikabideak. Gaurko albiste nagusiak azalduko ditugu oraingo honetan eta Oltzako zendeako albisteekin hasiko gara. Bihar irailaren 20an izango da zenbait ikastarotan izen emateko azken eguna. Inskripzioak Oltzaleku abajitatea kiroldegian egin behar dira, Ororbian. Ikastaroen artean gazte eta helduei zuzendutako zeinu lengoaiaren kurtsoa, zuralantzeko tailerra, gorputz jarrera berrantolatzeko ikastaroa edo sendabelarrei buruzko ikastaroa aurki daitezke. Horretaz gain, Ororbiako kulturguneko espazioak erabiltzeko eskaera berriak eta baimenak berritzeko epea ere bihar amaitzen da. Bertako entitate, talde eta elkarteentzat noski. Eskatzaileak adinez nagusiak izan behar dira eta eskaera Oltza zendeako udaletxean egin beharko da. Gainera, Zegazte elkarteak urriaren 20 ospatuko den Nafarroa oinezera joateko autobusa antolatuko du 16 urtetik gogorakoentzat 5 euroko prezioan. Bestalde, irailaren 30 izango da udalekuak euskaraz egiteko eta helduek euskara ikasteko diru laguntzak eskatzeko azken eguna. Komertzioak euskaraz errotulatzeko diru laguntzak urriaren 31 arte eskatu daitezke, noski. Eskola jantokiko bekak aldiz irailaren 27 arte eska daitezke zendea Oltzako udaletxean. Asteburuari begira eta memoria historikoaren inguruan ostiralean arratsaldeko 7 hitzaldia eta memoria historikoaren etorkizuna bideoaren aurkezpena egingo da Ororbiako kulturgunean eta larunbatean goizeko 12 Gladys Parkean omenaldia egingo zaie zendean eraildako eta lurperdutako pertsonei. Igande goizean bestalde mountain bike-eko Arazuri saria ospatuko da Arazuriko frontoian. Noaineko kontuekin jarrituko dugu gaurko albistegia. Irailean kurtso berria hasi du Julian Gaiarre musika eskolak
456 ikasle berrirekin. Horretaz gain, pasaden irailaren 7an, laugarren Ez-Drabet Trail ospatu zuten 18 eta 8,3 kilometroko bi froga eta lehiakortasunik gabeko martxa bat eginez. 18 kilometroko lasterketan, Ruben Astiz Rodríguez eta Inma Sainz izan ziren garaile eta 8,3 kilometrokoan, Alberto Azparren eta Alaitz Blanco. Lortutako diruaren 100% Drabet gaixotasunaren ikerketara bideratuko dira. Urrian gainera, mendi irteerak antolatzen hasiko dira 14 urtetik gorakoentzat. Lehenengoa, urriaren 5ean izango da Rufankos erran trabesia egiteko. Izen emateak aste hortako ostegunera arte egin ahalko dira kirol batzordean. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Iruñeko udaletxea etxebizitzaren egoerari buruzko monografiko bat egitera konprometitu da. Urbanismo komisioak EH Bilduk aurkeztutako deklarazioa onartu du eta etxebizitzaren egoera aztertu, beharrak identifikatu eta behar horiei erantzuteko dauden erramintak kudeatzeko. Urbanismo gerentziak Arga, Elorz eta Sadar ibaietako planifikazio modeloa definituko duen kontratuaren adjudikazioa onetsi du. Helburua, ibaien inguruak hiriaren estruktura integratzea da, balore natural eta urbanoak mantendu eta potentziatuz. Horretaz gain, udaletxeak modu progresiboan birziklatzeko zaborrontziak ezartzeko plan bat lantzeko konpromezua erakutsi du. Gainera, udaletxetik jakinarazi dutenez, irailaren 30ean astelena Navas de Tolosa kalea berrur manizatzeko lanak hasiko dira, parlamentua eta Takonera kaleko rotonda bitarteko tartean. Beraz, lanek iraun bitartean, bigarren zabalgunerantz doan karrila moztuko dute eta garraio publikoak ere zenbait aldaketa jasango ditu. Goizen eguraldi eguzkitsua dugu. Arratsaldean bero lainoak ugarituko dira eta baliteke trumoi ekaitza izatea. Haizea aldakor ibiliko da, temperatura maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Ostiralean zerua tarteka lainotxo egongo da. Arratsaldetik aurrera baliteke trumoi ekaitza izatea. Hegoekialdeko haize bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura minima gutxi igoko dira, maximoetan aldaketarik ez. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera, uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazineko bigarren partera iritsi gara eta gaurko elkarrizketatuei barkatu paso emanen diegu. Esan bezala, Julen Linazasoro eta Maitari Zaleta dauzkagu gurekin eta bakoitzak kontatuko dizkigun kontuak ikusiko ditugu. Arratsalde on guztioi, gure lehenengo gonbitatua Julen Linazasoro da, teknologia berrietan aditua eta etxe honetako kolaboratzailea eta azken aldian aplikazioei eta pribatutasunari buruz dauden ezbeharrei buruz hitz egitera etorri da.
Arratsaldeon, Julen. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, primeran. Ja denbora elkarren ortean hitz egin gabe, pasada uda. Bai, azkar pasada. Azkar pasada beti bezala, baina berriz bueltan gaude, ezta? Bai. Esan bezala, azken aldian, pilotutasuna mantentzea geroz eta zailagoa bihurtzen ari da, eta irakurri izan dugu nola espiatzen gaituzten aplikazioak ere atera izan direla. Bai. Berez, interneten pribatutasuna ez da existitzen, oso zaila da pribatutasuna mantentzea. Badaude guk internetera biltzen dugunean edo teknologiara biltzen dugunean, datu pila bat sortzen ditugu eta datu horiek enpresa askoentzako diru asko balio dute, edo diru asko lortu ezakete datu horiekin. Orduan, badaude modu desberdinak gure datuak lortzeko. Horietako modu bat da aplikazioen bitartez. Berez, aplikazio bakoitzak salmentan edo jartzen denean, edo gu jeisteko eskuragarri jartzen denean, denda ofizialetatik, denda ofizialek badakate segurtasun filtro bat egiten dutena. Orduan, segurtasun filtro horietan aplikazioaren kodigoa aztertu egiten dute, eta ikusten badute garbia dagoela, ez dagoela birusik, ez daukala malwarerik edo gauza rarorik ez duela egiten, orduan ja, salgai edo eskuragarri uzten dute. Ze gertatzen da, enpresa desberdinek ikusi dutela aukera bat, kodigo desberdina idatziz, kodigo hori ez dela birusa edo malwarea detektatzen duen kodigo hori, ez dute detektatzen ez delako birusa edo malwarearen kodigo hori desberdina da, eta horrekin birusa edo malwarean jarri beharrean eta gure telefonoan kamera espiatu beharrean, edo gure telefonoan mikrofona aktibatu beharrean baimena gabe, edo gauza desberdinak egin beharrean egiten dutena da horrelako gauza batzuk. Hauen, kasu honetan egiten zutena zen aplikaziotik anuntzio desberdinetan klik egiten zuten diru gehiago lortzeko. Ze geroz eta klik gehiago izan, diru gehiago lortzen dute. Eta hori oso zaila da ondo kontrolatzea hasiera batean, ze nola beti kodigo aldatzen dijoan, birusak detektatzerakoan bilatzen duten kodigo hori ez da horietan dagoena. Orduan, kodigo berri hori jarri arte birusaren datu baseetan ezin da detektatu. Etxe gara momentu batean, non filtroak ere beraztertu beharko lirateke, aplikazio hauek ez... Gauza guztiak garatzen doazte. Orduan, zibergaizkileek ere bere baien kodigoa garatzen doazte. Orduan, filtro horiek ere beraien segurtasuna moldatu behar dute egunero. Orduan, moldatzeko prozesu horretan beti gaizkileak aurretik doaz. Gaizkileak gauza berri bat sortzen dute, orduan besteek hori detektatzeko kodigoa badakite, baina hori dakitenean gaizkileek beste bat egite dute. Eta gero hauek ere beste gauza bat egiten dute hori kentzeko. Orduan beti hor egongo gara, beti egongo da momentu bat non gaizkileak aurretik egongo diren. Pero aztertzaileak ez badira oso azkarrak eta aurre ikusten ez baituzte posibilitate guzti horiek oso zaila dela gauza horiek guztiak aurre ikustea horre egongo gara izan behin. Komentatu duzu nola aplikazio hauek gure baimenik gabe klikatzen dutela zenbait iragarkietan. Hori nola lortzen dute zehatz mehatz? Aplikazio guztiak kodigo batek idazten dira eta kodigo horietan agindua ematen diote aplikazio hori gure telefonotik klikatzeko ezakizera anuntzio. Jun web orrialdenetara eta anuntzio hau klikatu. Edo hemen aplikazioa barruan dagoen anuntzio hau klikatu edo. Agindu hori ematen diote. Orduan, klik horren bitartez, aplikazioa egin duenak dirua jasotzen du. Hori da, ikusten nola klik gehiago egin duen, jende gehiago ikusi du, orduan diru gehiago balio du iragarki horrek, jende gehiago ikusi duelako. Orduan, azkenean, iragarkiak nola ordaintzen dira, ez dakit zenbat klik baldin badituzte, prezio da, gehiago badituzte, gehiago balio du, jende gehiago ikusi dut, gehiago badituzte, gehiago balio du. Hala ere, honetaz gain ere, badaude metodak gure datuak ere jasotzeko klik hauetaz aparte, ezta? Kodigo horietan ere, beste aplikazio batzuk egiten dutena da, bi modu desberdinetan. Lehenengo moduan, ohizkoena dela, da baimenekin. Guk aplikazioa jaisten dugunean, adibidez Google Play aplikazioa jaisten nahi dugunean, jartzen du beti, permisos que le concedes a la aplicación, ze baimen ematen diozun, eta hor, agertzen da listado handi bat. Hori beti irakurri behar dugu. Eta adibidez, aplikazio bat, aurrekoan ikusten duen jolas bat, Lego City edo ze baimena, baimena ematen dio telefonoa ikusteko, telefono deiak zeintzuk diren.
Baimena ematen du GPS-a jakiteko non dagoen momentu guztian. Baimena ematen dio wifi sare guztiak, wifi sareetara kontatzen den jakiteko. Baimena ematen dio kontaktuak ikusteko, baimena ematen dio zakizer ikusteko. Orduan, modu horretan, hori ez da modu ilegala, ze aplikazioak informatzen dio erabiltzaileari. Baina hori ez da etikoa ez da ere, ze ez du behar hainbeste informazio bere aplikazioa funtzionatzeko. Orduan, beti egin behar deguna da, jaitsi behar degunean aplikazio bat ikusi ze baimen behar duten, edo nahi dituen. Eta horren arabera guk, pentsatu behar dugu, aplikazio honek funtzionatzeko baimen hau behar ditu, informazio guzti hau jakin behar du, ze adibidez nahi jolas batetara jolasteko, agian ez dituzten nire kontaktu guztiak behar. Ez du jakin behar norekin hitz egiten duan telefonoz, ez du jakin behar zenbat denbora hitz egiten duan telefonoz. Jakin behar badute, adibidez, Skype baldin bada, Skype aplikazioa, gure kontaktuak behar ditu, ze gu aukera daukagulako, gure kontaktuk igotzeko Skypea, eta gero telefonoz deitzeko, edo sakizer. Baina adibidez, notak hartzeko aplikazio batek ez du behar, edo zer denbora ingo duen jakiteko aplikazio batek ez du behar horrelako gauza bat. Eta beti, betxatu behar dugu, funtzionatzeko ze informazio behar duen, eta eskatzen duen informazio hori den edo gehiago den. Eta horren arabera, erabaki. Eta baita ere beste aholku bat da, ikustea beste erabiltzaileek daukaten iritzia. Aplikazio horri buruz daukaten iritzia, eta ze puntuazio ematen dioten. Eta hori irakurtzerakoan, igual esatu dute, aplikazio honek gauza gehiagi eskatzen ditu, edo ez du funtzionatzen, bakarrik nahi dute, informazioa lortzeko. Orduan, hori irakurri eta gero, orduan erabaki dezakegu. Beste bigarren mota egiten dutena da, orduan, jada birusen bitartez, hori jada baimen eskatu gabe, erabiltzaileari eskatu gabe, orduan gauza desberdinak egiten du aplikazio horrek. Kamera aktibatu, edo mikrofonak esan dugun bezala, edo telefonoan informazio guztia hartu egiten du, eta beraien sortzaile bidaltzen diote, hori da birusa edo malwarea deitzen dioguna. Birus mota horrek hori egiten du, spywareak hori egiten duelako. Telefonan dagoen informazio guztia hartzen duelako, eta beraien sortzaile bidaltzen dietelako. Zen izan daiteke egoerarik okerrena aplikazio faltsu mota hauek deskargatzen baldin baditugu, osea. Birus batekin aplikazio, zure informazio guztia galtzea, ez dezu galtzen, gauza desberdina, alde batetik zure informazio guztia espiatzea. Nik zure telefonan sartzen naiz, nire aplikazioa eskalatu duzu, orduan ikusten ez, daukazun guztia, galerian dituzun argazki guztiak ikuste ditut, ikusten dut dokumentu guztiak, zemezu bidali dituzun, hori, zedia egiten dituzun, dena ikusten dut. Bestea da, dago beste birus mota bat deitzen dela ransomware. Zer egiten du horrek, gure telefonoa belztu egiten da, pantalla belztu egiten da, eta mezu bat agertzen da. Zure telefonoa baitu egin dugu, ezin dituzu zure informazioa ikusi. Informazioa ikusi nahi badezu, ordaindu behar diguzu ez dakiz zer. Orduan, birus mota horrek, malware mota horrek egiten duena da, erreskate bat eskatzen digu gure informazioa bueltatzeko. Orduan, ez badakagu segurtasun kopia bat, informazioa gabe gelditzen gara. Badaude beste birus mota batzuk egiten dutena da, gure telefonoa zombi batean bihurtzen dute. Zer esan nahi du horrek, gu jakin gabe, ekintza desberdinak egiten dute. Ekintza, leheno izan duguna adibidez anuntzioetan klik egiten dute, edo web horri alde ilegaletara juten dira eta gure telefonan informazio hori gordetzen dute, edo gure telefonoa erabiltzen dute malware gehiago zabaltzeko, edo jendea estorsionatzeko, edo gauza ilegalak egiteko, edo erabiltzen dute web horri alde desberdinak erasotzeko. Hori gure telefonotik, hori edo baita ere, badago beste eraso mota bat dela cryptomining, horrelako zer deitzen da, eta ditutena da gure telefonak ordenagailuak erabiltzen dituzte kriptomonedak minatzeko, sortzeko. Orduan, sortu beharrean behaien ordenagailuekin, infektatua dauden ordenagailu eta telefono guztiak hartzen dituzte eta behaien potentzia erabiltzen dute beraientzako txanpon horiek sortzeko. Horrelako gauza gertatu daitezke. Eta esan dezakegu Google Play eta App Store direla gaur egun aplikazioa deskargatzeko bi sistema operatiboen ezagunenak. Bata bakarrik gertatu daitekela aplikazio hauek egotea edo bietan egon daiteke kasu hauek guztietan gertatu izan da. Gertatu izan da Androiden Google Playen eta iOSen App Storeen horrelako gauza gertatu izan dira. Ze beti esan dudan bezala oso zaila da dena kontrolatzea beti. Orduan beti egongo da momentu bat, non gaizkilek aurretik egongo diren. Dena dela, nahiz eta horrelako kasuan noizean agertu, beti gomendatzen da bakarrik denda ofizialetatik jeisteko aplikazioak. Bakarrik Google Playtik eta App Storetik. Ez Aptoide, ez Aptodan, Softonic horrelako lekuetan, ez da gomendatzen aplikazioa jeistea. Ze horrelako lekuetan beti fijo virusarekin jetxiko dugu, malwarearekin jetxiko dugu. Baina aplikazio honetan, nahiz eta noizean behin horrelako gauzak aurkitu,
beti segurtasun prozesu hori pasatzen dute. Orduan, leku ez ofizialetatik deskargatzez aparte, badaude bere beste aholkuren bat esango zeinekena erabiltzailei ekiditeko? Garrantzitsuna da hori, beti antivirus bat izatea telefono guztietan, eta ordenagailu guztietan, antivirus bat fijo behar dugu. Jartzen badegu Googleen zeintzu dira antivirus hobenak beti 10 berdinak agertzen dira. Orduan horietako bat jetxi, eta antivirusa gehienak ja aukera dakate telefonoetan jartzeko, tabletetan jartzeko, eta baita ordenagailuetan. Pak bat bezala egiten dute, 5 edo 6 erabiltzaile erabiltzeko ematen dute. Gero baita noizean behin gomendatzen da ze aplikazio ditugun ikustea. Ze virusaren bat sartu bada, malwarearen bat sartu bada, batzutan aplikazio desberdinak jaisten dituzte gu jakin gabe gure telefonoa kontrolatzeko eta guztiak desberdinak egiteko. Orduan ikusten badegu guk ez degula zeo zer jetxi edo telefonoarekin ez etorrela, orduan ja borratu behar dugu. Eta gero ja antivirusa jetxi eta berriro pasa, jakiteko ezer daukagun. Aholku horiekin, momentuz hori dira aholku basikoak. Aholkuekin ja oso zaila izango da horrelako virusak edo malwareak ikustea telefonoetan. Julen, mi esker aholku hauengatik espero dut jendeak ere ikastea zuk esandako garekin, eta espero dugu horrengoan beste gai interesgarri bat atetzen bada, berriz ere bueltatzea. Oso ondo, eskerrik asko zuei. Esan bezala, gaur hemen ditugu Maite Arizaleta Anfaseko kidea eta Peio Baiona Laboral Kutxakoa. Egunon. Kaixo. Egunon. Zer moduz? Oso ondo, eta oso pozik. Bai. Gaur hona etorri zarete, Anfasek antolatuko duen lasterketa bati buruz hitz egitera, ez? Bai. Zer aldi guztue kontatu, noiz izango da eta... Lasterketa urriaren 6an izango da, igandean, goizeko 11etan, eta Sarasate plazalekuan daukagu hitzordua. Eta, lasterketa honetan, Anfasek antolatzen du, baina Laboral Kutxaren laguntzarekin, bera da promotorea, eta, dugu Peio Laboral Kutxatik. Nola sortu zen zuen arteko elkarlana? Hau sortu zen gure partetik, eta hori da harrigarria, Azkenean, nahi genuen, entitate, Anfaseko entitate batekin harremanak egin, eta azkenean gure sensibilitatea zerba soziala egitea. Orduan Anfasekin hasi genuen harremana egite, eta lortu genuen 2014an egitea lehenengo lasterketa. Orduan, gure oso pozik gaude, aurten 6. edizioa egiteko, Eta nola pentsatu zenuten lasterketa bat egitea? Zergatik lasterketa bat edo ez beste zerbait? Nire ustez, prinsipioz, nire laguna Eduardo, korrikalaria da, asko gustatzen zaio, eta segurazki horrezegatik pentsatu zuen. Berak zen lehenengo bileretan egon zen persona, eta momentu horretan azkenean lasterketa solidario asko egiten ziren, eta ez dakit moda bazegoela hori egiteko, eta momentu horretan pentsatu genuen momentu aproposena zela Anfasekin egitea. Gainera azkenean lasterketa kalean egiten dut zerbait da, eta Anfasen lan egiten dugu adimen desgaitasuna duten familien inklusioa lortzeko, orduan nahi genuen zerbait ere kalean izatea, jendeak ikus dezala, parte hartu dezala, eta aukera polita iruditu zitzaigun hori. Edita oso polita da, azkenean bakarrikan ez da lasterketa, hau festa handia da, egun horretan, gonbidatzen zaitugu, jende guziari, joateko, eta festa horretan ikusiko duzu, lasterketa da gauza oso txikia, gero festa handia dago, familiekin, badago zumpa, batukada, pintxopote, eta ambiente oso jatorra. Beraz, lasterketa goizean da, eta gero egun osoan zehar badaude beste ekintzak.
Izaten da aldi berean. Lasterketa goizeko 11etan hasten da, eta hori batukada masterclass pasaren urtean izan zen exito total. Gero pintxo solidarioa, peiok esan duen bezala, izaten dira aldi berean. Orduan, norbaitek ez baldin badu korrikarik egin nahi, aukera dauka espazio hori konpartitzeko momentu berean beste gauza batzuetan. Eta lehenengo ediziotik ona, nola aldatu da kontua? Nik esango nuke gero eta jende gehiago parte hartzen dutela. Bai korrika egiten, bai antolakuntzan, ze oraintxe bertan 150 pertsona voluntario behar ditugu eta pasaren urtean postu guztiak bete ziren. Eta nik uste aurten ere beteko dila, baina oraindik jendea behar dugu, orduan norbaitek animatu nahi baldin badu deitu dezala Anfasera. Eta gero kolaboratzaile gehiago daude, gero eta gehiago. Joan da azten. Hori egia da, pizkanaka handitzen ari da. Eta, aurten adibidez, izango dugu kolaboratzaile berriak, adibidez Lakturale, uste dut Almanak ere bai, eta beste batzuk, eta pizkanaka handitzen ari da. Adibidez, aurren gortuan ia izan ziren 1000 persona lasterketa apuntatzen zirenak, eta, gure asmoa da, kopuru hori, gehitu pizkanaka. Bai, hori da. Eta momentuz badakizu zenbat jende dagoen apuntatuta? Nik oraintxe... Ezaki, baina nik uste dut zenbaki honean gabiltzala, Ja nahiko inskripzio jaso ditugu, oraindik apuntatzeko aukera dago, Rock the Sport webgunean sartuta, eta oraindik epea dago, baina nik uste dut esan dezakegula martxa honean gau. Eta noiz arte apuntatu daiteke lasterketan? Begira, dortxalak hartuko dira Forum Galaria zentroan, ostiral arratsaldean, ostiralak 4 arratsaldean, larun bat osoan zehar, eta gero bazken momentuan norbait animatzen baldin bada ere, lasterketa irtera egiten den lekuan, Sarasategi pasealekuan goizeko 9:00. Orduan, azken momentura arte jendea badoka denbora. Norbaitek egunean bertan erabakitzen badu. Normalki badago irekita laboralkotxako bulegoa, eta hor bertan baita hartu dezake. Dorsala eta kamiseta. Hori da, ze badugu kamiseta tekniko bat, gorria aurten. Eta, norbaitek ere ez baldin badu korrikarik egin nahi, edo ezin baldin badu, baino ekonomikoki lagundu nahi baldin badu, ere daukagu dortxal zero ditzen duguna, dela azkenean dortxalak balio duenaren donazioa egin, eta gero korrika parte hartu ez, baina pasa daiteke ere beste modu bat, Hori da, bai. Eta kamiseta horien inguruan ere, baduzue lehiaketa bat, antolatu duzue? Bai, gasolina mundutik ditu diogu. Zer dela eta? Azkenean batez ere udan zehar garatu da lehiaketa hau, eta zertan datza, edozein edizio lehiaketako, lasterketako edozein edizioko kamisetarekin argazki bat atera, eta guri bidali, guk sare sozialetan banatzen dugu. Eta, heldu zaizkigu argazkiak Londres, Paris, Zelanda Berritik, leku pilo batetik, orduan ari da kamiseta internazionalizatzen. Eta zer hartzen da kontuan lehiaketa hori irabazteko, ez dut esan zinden zaria. Da, baserri berrin 2 pertsonentzako afari bat. Orduan, ere... Interesgarria. Eta azkenean, kontuan hartzen dena da, argazkiaren kalitatea eta originaltasuna, baina baita ere lasterketako lema errepresentatzea pixka bat, ez? Dela bihotzarekin korrika egitea. Orduan, oraindik epea dago ere parte hartzeko, norbait animatzen baldin bada, hilabete amaierara arte, eta aber. Eta nola bururatu zitzaizuen lehiaketa hau sortzea? Nik uste dut azkenean zerbait behartzela ere lasterketari difusioa emateko eta gaur egun nahi modan dauden sare sozialekin ere jolastu nahi genuen, ze horrek ere posibilitatea ematen du, gero Facebookean egoten gara ere etengabe, egiten ditugun gauza konpartitzen, orduan polita iruditzen zitzaigun jendea gero gure Facebookean bere aurpegia ikusi ahal izatea, argazki horiekin. Azkenean hau da, ikusten duzun bezala zera fasetik bihotz handia jartzen dute lasterketa ondoan, eta hau da froga handia. Beraiek pentsatzen zuten, eta oso polita da.
Eta jende asko ari da argazkiak bidaltzen? Bai, pilo bat, etengareari gara igotzen, udara ni sartzen nintzen Facebookean, ere rato libretan, eta etengabe ikusten dituen argazkiak, eta oso polita gainera. Beraz oso harrera positiboa izan du. Bai. Eta horrek ere esan nahi du, bazabiltzatela lasterketa hau, eta egun hau, ez bakarrik lasterketa, denbora luzez prestatzen, ez? Bai, ez dakit noiz hasten diren bilerak pixka bat hau prestatzeko, baina... Hombre, bilerak azkenean... Uda baino lehen. Bai, hortikan. Azkenean gauza asko daute, lasterketa ondoan, festaren ondoan, eta gauz denak oso ondo konpondu behar dira. Eta egun horretan lortutako dirua guztia doa Anfas elkartearentzat? Bai. Eta proiektu konkreturen batentzat, ala... Begira, Anfasen baditu, eski programa pilo bat ditugu. Azkenean, Anfas Nafarroa osoan gaude, eta gutxi gora bera 1300 parte hartzaile eta familiei ematen diegu laguntza, edo gure apoioa, nolabait esateko. Orduan baditugu programak, jaio berriak direnetik, 3. harinera arte. Orduan hor, eta helburu ezberdinekin programak, orduan karo, diru asko behar da hori aurrera ateratzeko ere, 120 profesional inguru gara, orduan, gero eta gehiago azten ari da, Anfas, eta orduan, diru laguntzak ere, gero eta gehiago behar ditugu, hori gai. Eta etorkizunera begira, baduzue horrela ideiaren bat, badibidez beste festaren bat edo beste ekimenen bat ospatzeko asmorik? Printzipioz esaten duzu laborakutza Anfasekin, adibidez. Nire ustez gure asmoa da hau gehitu, pizkanaka. Bai. Adibidez, urte honetan ere, bueltatu behar da, 2014an egon zen, piztu gau, uste du deitzen dela. Hau da, azkenean, sistema batek, momentu batean, zu saltzen zara Facebook, eta momentu horretan agertzen dira zure dosalekin argazki guziak. Eta hori iaia momentuan agertzen da. Hau da, teknologia uste du lasterketan oso ona, izan genuen 2014an eta aurten bueltatzen da. Uste dut ere bai argazkiak eta bideo. Bai, orduan hor ere ikusten da, naiz eta lasterketa solidario bat izan, ere lasterketa benetakoa dela, ez? Bi modalitate daude. Profesionala, adibidez. Hori da. Lehiatzen dela. Hori da. Bi modalitate daude, bat 5 kilometrotakoa dela ibilbideari buelta bat ematea, ateratzen da Sarasate pasalekutik eta bueltatzen da berriz Sarasate pasalekura, helmuga pasatzera, eta pasatzen da Iruñako zentroko leku emblematiko honetatik, ez? Oso polita da. Eta, bai, gustatzen da asko, oso polita da, bai. Eta gero, bigarren modalitatea da 10 kilometro. Eta dortsal bakoitzak badauka bere txipa, orduan kilometrajeak neurtzen dira, eta ikusten denborak ere hartzen dira. Azkenean, esan duzun bezala, kamiseta tekniko eta teknologia. Eta azkenean, profesionaltasuna hori ikusten da. Eta ze sari badaude lasterketa irabazten duten entzat? Pasaren urtean, sariak izan ziren, Tasurbintzako langileek egindako pari bat, eta gero... Oso polita. Oso polita. Oso polita da, Artista batzuk dira, bai. Eta gero baita, nola esaten da, masaje terapeutiko eta kirol masajeak jasotzeko bale batzuk. Eta aurten uste dut hori mantentzen dela, baina gero beste gauza berri batzuk ere sartzen direla sari barruan. Baratzak izan lehike, uste dut, baina ez dakit. Kontserba, janaria, horrela, bai. Baina, oraintxe bertan, hori irabazi beharko da. Ikusteko. Dena den edonor parte hartu dezake, erritmo guztiet edo zein erritmotara. Bai. Badago jendea joaten dena lasterketa egitera eta irabaztera, badago jendea joaten dena osasun moduan ere beste egun batean entrenatzera, eta badago jendea joaten dena inkluso ibiltzen edo Anfaseko parte hartzaile asko han egoten dira ere, bilbidea egiten, orduan hori bat. Bakoitzak bere estiloa, hori da. Mundu guztia ongi etorria. Hori da, bai. Eta orain, elkarrizketa bukatzeko ez dakit zerbait gehitu nahi duzuen edo esateko zerbait faltatu izan den? Nik uste borobiltzeko jendea
gonbidatu etortzera, ez? Bai. Parte hartzera, voluntario izan nahi baldin badute oraindik lekua daudela, korrika egiteko azken momenturaino pentsatu dezaketela eta animatzeko egun polita dela eta bestela hortik pasatzeko. Pintxoa jatera edo zumba dantzatzera eta azkenean egun hau guretzat oso garrantzitsua dela. Ze ez da bakarrik festa egun bat, da ere inklusio egun bat. Eta da sensibilizazio egun bat. Azkenean kalean gaude, jendeak askok ikusten gaitu, ikusten da urtean zehar egiten dugun lana eta eskertzekoa da. Jende guztiak berak duena ematen duela eta gero Laboral Kutxaren laguntza baita Ahi gabe ezingo genuke hau egin. No, gurasoa azkenean hori da, no? Jendea ikustea, zer egiten duen Anfas. Eta, bale, festa bat da, esaten duzu bezalaxe, baina familientzat nire ustez da algo gehi. Bai. Ambiente oso jatorra, eta derrigorrez, etorri dezakezue denak. Eta seguru oso ondo, egongo zarete. Bai. Korrika, ala nahi duzuna, Bakoitzak bere aportazioa, eta ziur ondo pasatuko dugula guztio. Ziur, hori, seguru. Bale, eskerrik asko, bikote gurekin egoteagatik, eta dena primeran joan dadila, urriaren 6ean. Bale, mi esker. Bale, mil esker. Hau izan da guztia gaurkoz, mi esker hor egoteagatik. Orain, uharteko jaietan egondako dantzaldiak mozorrotu da eta zezensuskoarekin utziko zaituztegu eta gumo biharko gunean bueltatuko gara beste kontuekin. Mi esker eta bihar arte.